lortu dugun gauzarik onena izan da plazaratzen hastea, ez? Gu indartsu sentitzea, zatea, zergatik nerea ezin da izan hainona honek egiten duena, edo nik irakurtzen duen tipo honena bezalakoa, edo nik entzuten duena bezalakoa, ez? Ni bai, noia, ez? Da ni behigoko naiz, da ni bai ingo dut. Hori uste dala lortu dugun gauzari potenteena, eta hori, azkenean, ez, gure gaztei ere, erreferente bezala plazaratzea, ez? Nik uste dut hori potentzia dala. Ondo egin ez ditudan gauzak ere egin ditu dala, baina eske modu honena ez modu bakarra gauzak ondo ikasteko egiten, da gauzak egitea, eta gauzak egite horretan gauzak gezki ere egitea. Eta hori ere, uzot hori ere transmititu behar zaiela belaunaldi berri, ze batzotan igual importantea dela gure seme-alabi esatea, ez da ezer gertatzen gauzak gezki egiten baldin badituzu, beraz, batez ere egin. Pero, ikusiko da, nondik nora mesedez. Jun, baina egin. Presio hori ezin dute euki hasieratik, mesedez.